Urkulluk aurkeztu digun gobernu planak definizio bakarra dauka. Izorratutako merkantzia. Argi eta garbi ikusten da, gobernu plan hau iruzur bat dela, euskal gizarteari iruzur bat, bai politikoki, bai ekonomikoki eta bai sozialki. Argi eta garbi ikusten da, azaroak 12an hartu zuen erabakiari jarraituz, bakarrik jarraitzen duela, planik gabe, gobernu planik gabe, ekimenik gabe, eta azken finean egiten duen gauza bakarra da, eta bere helburu bakarra badirudi dela Alderdi Popularra gustora sentitzea. Gustora sentitzea Euskal Herrian eta Madrilen. Ikusten dugulako gobernu plan honekin, Madrileko gobernuari sumisioa egiten diola, eta Madriletik hartzen diren erabaki horriek eslotzatzeko nolabait estaltzen saiatu. Gobernu plan honek 3 ardatz ditu, alde batetik egoera ekonomiko eta sozialari aurre egitea, bestetik bakea eta elkarbizitza, eta hirugarrenik estatus politikoa. Lehenengo ardatzari dagokionean argi ikusten da, hor ez duela inolako bide berririk irekitzen, baizik eta krisira eraman gaituen politiken errepikapena dela, jarraipen utzala, eta beraz hortik jai daukagu, ikusta besterik ez daukagu, langabezia gora egiten duela. Beraz, bide berririk ez baldin bada irekitzen, blokeo egoeran aurkituko gara, eta gero eta egoera larriagoa, emergentzia askoa euskal gizartean. Bigarren atalari dagokionean, ikusten duguna da borondate falta, ez? Sustatu beharrean, bultzatu beharrean, bakea eraikitzeko, desberdinen arteko elkarbizitza eraikitzeko, foro guztietan parte hartzea, foro zabalak, bazterketarik gabe, saiatzen ari dira etikaren izenean, lurzoru etikoaren izenean, gaia desbideratzen eta beste aldera begiratzen. Eta justu gakoa dena, giza eskubide guztiak, pertsona guztienak errespetatza eta defendatza ikusten dugu guztiz aurkakoa egiten dutela. Ez dutela txintirik ere esaten pertsonen eskubideak urratzen direnean, eskubide zibil eta politikoak, pertsonak bereien eskubide sozialen defentsan mobilizatzen direnean, ikusta besterik ez dago azken asteetako adibidea. Eta hirugarren alorrari dagokionean, estatus politikoari dagokionean, ikusten duguna da erabakitze eskubidearen sustapena eta garatzea desagertu egiten dela, esaten du ponentzia bat eratuko dela legebiltzarrean, eta gero kontrastera eramango duela gizartera. Herritarrekin kontrastatuko duela, eta gure galdera da, zertan datza kontraste hori, non geratzen da konsulta? Eta guk dei egin nahi diogu Urkulluri, benetan herri honek behar duen burujabetzan, herri honek duen eskubide individuala zein kolektiboa gauzatzeko urratz errealak emateko eta erabakitze eskubidea gauzatzeko. Azken finean ikusten da, ekimenik gabeko, ideiarik gabeko, planik gabeko gobernu bat, lehendakari bat. Bai?